Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 20 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan hemen Agurne Gaubekarekin egongo gara, hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendaria dena. Nafarroako gobernuak merezimenduen dekretu berri bat indarrean jarri nahi du eta honen aurka agertu dira euskararen kontrakoa izateagatik. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1972an, Jon Andoni Aranguren Iarra etako kidea hil zuen Guardia Zibilak Urdazubin. Bizkarretik metraietaz tiro eginda. Urte batzuk geroago, 1988an, bi solidariok itoiz eraikitzeko erabiltzen ari ziren 30 ibilgailu hondatu zituzten. Egun berean, baina 2011 urtean, Kukutza 3 gaztetzea indarrez hustu zuten ertzaintzak Bilbon, istilu handiak eraginez. Eta bukatzeko 2017an, Guardia Zibilak 15 pertsona atxilotu zituen, Kataluniako autodeterminazio erreferenduma geldiarazi nahian. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean, Amoranteren kontzertua egongo da Labagunean. Ibar Urizar Amorantek kontzertu akustikoa egingo du Laba elkartean. Arratsaldeko 7etan igoko da musikaria Oholtzara. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroan C eta D mailetako 3.303 osasun zerbitzurako osagarria 11,2 milioi kostatuko da. Aurten karrera profesionala aitortuta izango dute 5 urteko antzinatasuna duten 2.613 langilek. Talde guztiek, boxek izan ezik, sindikatuek eskatutako legea onartu dute. Ogasuneko langileei iruzurraren aurkako borrokaren plusa zabaltzea, UPN, Bildu, PP eta Voxek onartutakoa 1,2 milioikoa da. Argazki nagusian, biltegi auzo bat proiektatu zuen sektore planak 20 urte bete ditu, eta bertan 15.000 pertsona baino gehiago biziko direla aurre ikusten da. Titularrean, herri pagaina Iruñera, Burlatara edo Bietara pasatzea gomendatzen du. Gobernuari kolpea eman dio, garaiz hezkuntza eta osasun zerbitzurik ez emateagatik. 03 eskola bakarrik dago obretan, baina berandu dator. Hori koloreko berrietan, goikoan Raúl de la Fuente, Williams anaien zuzendaria denaren hitzetan, futbola arrazakeria ez eta desberdintasunez hitz egiteko bozgorailua da. Behekoan, La Pamplonesaren ongintzazko kontzertua Drabeten aurka. Eskuineko berrietan, alde batetik baztertuta dauden langileak kontratatzeko legea ez da betetzen. Beste alde batetik, foruzaingoak 150 agente taser pistolaz hornituko ditu lurralde osoan. Azkenik erdialdean eta Erriberagoitian hizkuntza pasaiaren aldaketa nabari da. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroak 11,2 milioi euro ordainduko ditu 3.300 osasun langilerentzat. Osasun sistema nazionaleko eta osasun publikoko C mailako teknikariei eta D mailako langileei eragiten die. Logopedak eta gizarte langileak kanpoan geratzen direnen artean. Argazki nagusian, Amaia Etxabarri Berraondo 59 urtekoa bere ama Zeliarekin besarkatzen da, 76 urte dituenak eta Alzheimerrak jota dago. Titularrean, nire amak uste du bere ahizpa txikia naizela. Alzheimerra duten pertsonak batez ere emakumeek zaintzen dituzte. Eskuineko berrietan, alde batetik, ogasunaren pizgarri bat zabaltzeak gobernua eta Bildu aurrez aurre jartzen ditu. Beste alde batetik, 150 agenteri taser pistolak erabiltzeko prestakuntza ematea aurre ikusi du foruzaingoak. Jarraian, gobernua eta PP haserre Madurok Gonzalezi ezarritako derrigortzeagatik. Goiko berrietan, batetik azken ikasturtea auritzeko eskolan. Bestetik, Abejeras kaleko bidegorriaren hobetzea.
Bukatzeko, sadarren plazen edukiera hainditzeko bultzada. Gara egunkariaren titular nagusian, Hizbulak muga guztiak zeharkatzen dituen kolpe baten kaltea onartzen du. Talde xiita libanoarrak gerra deklaraziotzat jo zuen Israelen erasoa, baina berretsi zuen fronte libanoarra ez dela geldituko Gazaren aurkako erasoa gelditu baino lehen. Errepresio latzak ohartarazi zituen. Argazki nagusian, 1000 heriotza baino gehiago aurten Europa gero eta intransigenteagora bidean. Testuinguru horretan, Europako herrialdeak eta bertako agintariak gero eta intransigenteagoak dira immigrazioarekin. Horren erakusgarri da atzo Erroman Alberto Núñez Feijóo PPko presidenteak eta Giorgia Meloni Italiako lehen ministroak egin zuten bilera. Eskuineko berrietan, alde batetik, hizkuntzan adostasunak berreskuratzea eskatu du Bilduk. Beste alde batetik, Solariako proiektua errefusatu dute Bizkaian. Jarraian, Jose Luis Rebordinos zinemaldiko zuzendariaren hitzetan, edizio indartsuenetakoa bat da hau. Eskuineko bi berrietan ezkerrekoan, Urko Berraderen ustetan, Manolo Azkonaren azken hatxak bueltan bedeinkapena eman zigula zirudien. Eskuinekoan berriz, Iñaki Williams eta Vivian golegile bezala estreinatu dira zuri-gorriek etxetik kanpo lortutako beste garaipen batean. Berriaren titular nagusian, Hezbolako buruak Israelen gerra ekintza gisa hartu ditu Libanoko gailuen leherketak. Hassan Nasrallak erasoak gaitzesteko adierazpena egin ondoren Hezbolaren posizioak gogor bombardatu ditu Israelek. Hezbolak lerro gorri guztiak igarotzea egotzi dio Israeli eta eraso terroristak erantzun justua izango duela agindu. Argazki nagusian, langileak atzo zinemaldiko alfombra gorria zabaltzen. Titularrean, Donostia izar hiria. Gaur hasiko da zinemaldia eta izarrak hasiak dira iristen. Javier Bardemek iazko Donostia saria jasoko du. Ezkerreko berrietan, batetik PSE-eko idazkari nagusia den Eneko Anduezaren hitzetan, ez diot inongo zentzurik ikusten euskal selekzio bat edukitzeari. Bestetik, euskal eskola publikoaren lehenengo plan estrategikoa onartu nahi du Pedrosak. Jarraian, hitzik ere ez. Talibanekin Afganistango emakumeen bizimodua okerragoa da egunetik egunera. Bukatzeko, Europako autogileek presioa handitu dute Bruselak emisioen mugak atzeratzeko. Goiko berrian, Otsoaren biziraupena ziurtatzeko eta Otsoa eta abeltzaintza batera bizitzeko plana ondu du Jaurlaritzak. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, hizkuntza pasaia aldatzen ari da Nafarroako erdialdean eta Goi Erriberan. Azkoiengo udalbatzak kaleak euskaraz eta gazteleraz errotulatzea erabaki du. Sartagudak, lodosak eta berbintzanak egin bezala. Aurki gauza bera eginen dute Mirandak, San Martinek, Uxuek eta Mendabiak. Eskuineko berrietan, goikoan, Aizea Lizarberen hitzetan, euskaraz ere errotulatzeak postazuna eman digu. Kale izendegia euskaraz ere izanen da Nafarroako erdialde eta Erriberako zenbait herrietan. Bizilagunen nahia entzun eta zenbait alkatek ulertu dute plakak elebiz izateak duen garrantzia. Urrats garrantzitsuak ematen ari dira, uste du Aizea Lizarbe agerraldia taldeko kideak. Behekoan, Estatu Batuetako Unibertsitateko 2 irakasle Iruñera datoz Utxun taldearekin txalaparta ikastera. Gene Kosinski eta Timoteo Brostius perkusionistek Delaguareko Unibertsitateko irakasleek astebetez ikastaro trinko bat jasoko dute Iruindar taldearen eskutik. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, ezegonkortasuna areagotuz joango da. Hala ere, ordu askotan, hodeiak eta ostarteak agertuko dira zeruan. Arratsaldean hodeiak ugaritu egongo dira eta zaparradak eta ekaitzak izateko probabilitatea handiagoa izango da. Dena den, ez da baztertzen goizean txoko batzuetan zaparradaren bat egitea, bereziki Nafarroan. Haizea hego-ekialdekoa izango da eta zakar ibiliko da barnealdeko haizeguneetan. Temperatura maksimoak antzekoak izango dira Kantauri isurialdean eta hegoaldean apur bat jaits litezke.
Larunbatean ezegonkortasunak jarraipena izango du. Era horretan, berriz ere tarteka zaparradak edota ekaitzak izan daitezke. Goizean eta arratsaldeko lehen orduetan, oro har, giro nahikoa lasaia eta iparraldean batez ere eguzkitsua izango dugu. Arratsalde erdialdetik aurrera, ordea, giroak nahastera egin eta zaparrada trumoitsuak egingo ditu nonahi, tarteka mardulak izan daitezkeelarik. Hego ekialdeko haizea ibiliko da, Ebro ibarrean zakarrago, eta kostaldean haizeak mendebaldera egingo du egunaren bigarren partean. Tenperaturak antzera jarraituko du. Igandean giro ezegonkorrarekin jarraituko dugu, baina egunaren amaieran lasaitzera egingo du. Zerua hodeitsu egongo da eta hainbat momentutan oso hodeitsu. Zaparradak tarteka trumoitsuak izan daitezke eta goizean goizetik bota ditzake. Arratsalde erdialdetik aurrera pixkanaka atertuz joango da. Mendebaldeko haizea ibiliko da hasieran eta arratsaldean ipar-mendebaldekoa sartuko da. Kostaldean zakar xamar. Tenperaturak behera egingo du, nabarmenago ipar isurialdean. Kaixo, lehen esan bezala, orain Agurne Gaubekarekin gaude, hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendaria dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, Nafarroako gobernuak merezimendu dekretu berri bat ezarri nahi du, ezta? Baina zer da merezimendu dekretu bat? Bai, merezimenduen dekretua deitzen zaio, pixka bat, arautzen ditu administrazio publikoan sartzerakoan, egoten dira atal ezberdinak, ez? Bat izaten da nahitaezko eskakizunena, hau da, nahitaez administrazioan lanpostu baten sartzeko ze eskakizun edo behar dituzun, eta beste zati bat, lan deialdi bat egiterakoan, izaten da, badaude deialdi mota ezberdinak, eta deialdi batzutan merezimenduen zatia izaten da. Zati horretan, azkenean baloratzen da, puntuazio bat ematen zaio ere, ezagutza edo esperientzia jakin batzuei, ez? Kasu honetan, hizkuntzen atalarekikoa izango zen besteak beste. Eta zer esparrutan eragiten du adibidez oposaketa batzuetan? Bai, hori da, azkenean, lan deialdi ezberdin horietan, gure kasuan, Nafarroko gobernuak egiten dituen lan deialdi ezberdinetan, izan daiteke zuhiltzaile izateko, osasungintzan lan egiteko, edo ogasunean lan egiteko adibidez, ez? Eta horietan denetan, azkenean, ezartzen ditu baldintza batzuk, ez? Baldintza horien artean, lehendia bazegoen euskararen ezagutza, baina euskararen ezagutzarekin batera, badago adibidez atzerriko hizkuntzek duten pisua, edo bestelako ikasketa, kursoek edo dena delakoek izan dezaketen pisua. Eta noizkoa zen aurreko merezimenduen dekretua? Bai, berez merezimenduen dekretua da zerbait berria sortu dutena. Hau da, aurreko dekretuaz ari garenean, ari gara bazegoen dekretu bat 2017koa, eta 2017ko dekretu horretan ezartzen zen, euskararen erabilera erregulatzen zen administrazio publikoetan. Euskararen erabilera horren barruan ezartzen zen ere zer nolako pisua izan behar zuen euskarak deialdi batzuetan kontuan hartuta, ez? Azkenean lanpostu horietan zerbitzu publiko batzuk eskainiko direla eta zerbitzu publikoak eskaintzen dituzten pertsona horiek, ezagutza batzuk izan behar dituztela. Orduan, aurrekoak ezartzen zuen euskararen erabilera administrazioan, eta egin dutena da, orain da, partzialki euskararen dekretu hori, pixka bat guk esaten dugu, hustu egin dutela, eta hartu dutena da, zerbait, gai konfliktiboena izan daitekena momentu honetan, sindikatu ezberdinek izan duten jarrerengatik, baina baita ere, epaitegietako azken sententziengatik, ez? Orduan, hartu dute merezimenduen zati hori eta egin dutena da propio merezimenduen dekretu bat. Baina berez hau
da erregulazio partzial bat Euskararen dekretuari 2017ko Euskararen dekretuari zegokiona. Eta berri honek zer esaten du? Bai, berri honetan pixka bat erregulatzen da, azkenean ze pisu izango duen, hau da, badaude lanpostu batzuk oso gutxi dira, 3% baino gutxiago irakaskuntza kentzen badugu, nahitaezkoa dena Euskararen ezagutza, baina hori ari gara 2,piko batetaz. Eta orduan, dekretu honek ezartzen duena da, beste lanpostu guztietan Euskarak ze pisu duen. Orduan, dekretu honek, azken bertsioa, 2019-tik, hau da, azken 5 urteetan hutsune bat egon da egin diren deialdi guzti horietan, eta pixka bat ezartzen duena da, eremu euskaldunerako, legeak ezarritako eremu euskaldunerako, horko deialdietan Euskarak ze puntuazio izango duen, eremu mistorako ze puntuazio izango duen, eta eremu ez euskaldunerako, kasu honetan ez da puntuaziorik ezartzen. Hau da, UPN-ren garaietan ere, legeak ezarritako eremu ez euskaldunean, Euskarari pisu bat ematen zitzaion, puntuazio bat ematen zitzaion deialdi horietan, baina oraingo dekretuan kendu dute puntuazio hori legeak ezarritako eremu ez euskalduneko deialdietan. Hau da, horrek zer esan nahi du pixkat ulertzeko, adibidez, tuterako zuhiltzaien etzeko deialdi bat egiten bada, hor puntuatuko direla alemana, frantsesa eta inglesa, baino euskarak ez duela puntuaziorik izango. Hau da, horrek ez du, merezimenduen dekretu honek ez du berez bermatzen lanpostu batean euskaraz zerbitzua emateko gaitasuna izateak. Baino bai, aukerak izan ditzake. Eta, dekretu honekin egin dutena da, aukera horiek, adibidez, legeak ezarritako eremu ez euskaldunean, ezabatu. Hau da, aukera gehiago duzu, zuhiltzaile horrek emergentzia egoera baten alemanez egiten badiozu, agian aukera gehiago izango duzu norbait aurkitzea alemanez dakiena, euskaraz dakiena baino, ez? Eta hori kuriosoa da. Bestalde ere, dekretu honek eremu mistorako ezartzen ditu ere puntuazio batzuk, baino ez deialdi guztietan eta lanpostu guztietan. Esaten duena da, deialdiz deialdi erabakiko dela zein lanpostutan izango den merezimendu euskara. Orduan, hor ere, badugu beste paradigma bat, eta da, eremu mistoan, adibidez dira, lanpostu publikoak Iruñerria eta inguruetan izan daitezkeen lanpostu publikoak. Hor kokatzen dira zerbitzu zentralak. Horrek esan nahi du, gerta daitekeela, naiz eta zerbitzu zentral bateko lanpostu bat izan, hau da, Nafarroa osoko herritarrei zerbitzua ematen dien lanpostu bat izan, gerta daiteke euskara kontuan ezartzea. Bat, lanpostu horretan nahitaezkoa ez delako, eta bi, merezimenduen dekretuaren bidez, ahalbidetzen delako, deialdi horretan euskara kontuan ezartzea. Suposatzen da, bi parametroren arabera egin beharko zela balorazio hori. Eta bat da, herritarren arretari lotutakoa, ez? Azkenean, sententziak, aurreko 2019ko sententziak ezartzen zuena da, herritarrekin harreman zuzena dutenetan baloratu daitekela euskara. Baina bestela eremu soziolinguistikoaren arabera. Hau da, ofiziala den eremuan bakarrik baloratu daitekela, lanpostu guztietan. Beste zerbitzu zentraletan naiz eremu mistoko beste lanpostuetan, deialdiz deialdi ikusi daitekela baia baloratzen den edo ez herritarrearekin duen harremanaren arabera. Orduan, guri iruditzen zaigu horrek zer ekartzen duela, hori gerta daitekela, ni euskara ofiziala den herri bateko herritarra izatea, zerbitzu zentral batera joatea Iruñerrira, adibidez, ospitale batera edo beste nonbait joatea, eta lanpostu ederretan dagoenak bere deialdian
ez duela izan euskara nahitaezko, baina ez duela izan ere puntuagarri. Orduan, probabilitate oso txikiak daude ni lanpostu horretan aurkitzen norbait zerbitzua euskaraz eskainiko didana. Naiz eta nik eskubidea izan eremu euskalduneko herritarra naizelako. Eta gero, deialdi erabakitzen bada, ere partido politikoen eskuetan geratzen da pixkat erabakia ez? Hori da osongi ez dakiguna. Euskararen Nafar Kontseiluko bilera izan genuen, eta hor, funtzio publikoko zuzendariari hainbat galdera helarazi genizkion, eta besteak beste galderetako bat hori ere bada, ez? Deialdiz deialdi ezarriko bada, hau da, suposatzen da, departamentu bakoitzak funtzio publikoko zuzendaritzara bidali behar duela balorazio bat ezarnez zein deialditan edo zein lanpostutan izango den merezimendu euskara edo ez, eta funtzio publikoak ea nola erabakiko duen, ados ez badago nork parte hartzen duen, lehen esan genezake aurreko dekretuak ezartzen zuenaren arabera, euskara bideak ere hor nolabaiteko papera bazuela, ezartzeko zein lanpostutan garrantzitsua den euskararen ezagutza, baina orain guzti hori desagertu da. Orduan pixka bat ez, limboan gaude. Euskararen Nafar Kontseiluan, funtzio publikoko zuzendariari galdera batzuk helarazi genizkion, eta kuriosoa izan zen, bileran bertan, euskaraz egiten dira bilera horiek, nola ez, baina funtzio publikoko zuzendariak ez daki euskaraz. Beraz, azalpen guztiak helarazi zituen, guk galderak euskaraz egin genizkion, eta momentu batean interpelatu genuen galdera horiek erantzuteko, eta esan zigun ez zuela ezer ulertu. Ez zuen ezer ulertu, naiz eta interpretazio zerbitzua eduki, baina ez zuen interpretazio zerbitzua konektatu. Gainera, ausartu zen, nahi bagenu galderei erantzuteko gaztelania erabili genezakela, ez? Orduan, horrek bi gauza erakusten dizkigu, bat pixka batez, transparentzia eza edo gai guzti honetan dagoena, oraindik orain ez dizkigu behar bezala galderak erantzun, eta bi ere, zer nolako utzikeria eta gutxiespena duten euskararekiko, ez? Azkenean euskararekiko gaiak erabakitzen diren tokietan, entzungor egiten dutela, ez? Ez zaie interesatzen, ez zaie interesatzen guk esateko duguna, eta guk uste dugu argi eta garbi ere ez zaiela interesatzen euskaliztunen edo euskararen sustapena edo euskararen etorkizuna. Gero martxoan agerraldi bat egin zenuten, eta osasun bidean euskararen garrantzia azpimarratu zenuten, ezta? Bai, hori da, guretzat, badaude alor batzuk non euskararen ezagutzak berariazko garrantzi berezia izan dezaken, ez? Eta hori ulertzen dugu bat behintzat segurtasuna eta osasunari lotutako alorrak direla. Ulertzen dugu osasun bidean lanpostu guztietan euskararen ezagutza gutxienez baloratu beharko zela, eta, dekretu honetan, azken bertsioan behintzat, hori ere ezabatu dute, ez? Hor ere, lanpostuz lanpostu baloratuko dira. Horrek esan nahi du, egongo direla batzuk, non ez den baloratzen euskararen ezagutza, eta agian baloratu daitekeen atzerriko hizkuntzena. Agerraldi hori egin genuen, batik bat hori. Benetan ikusteko, ez garela ari euskaraz bere horretan, ez? Ari garela pertsonez, eta ari garela pertsonen eskubideez, eta horrek dakarrenaz ere. Azkenean, kalitatezko zerbitzuak eskatzen ari bagara, eta berdintasuna herritarren artean eskatzen ari bagara, sistema, kasu honetan, osasun sistemak egon behar du gaitua herritarrak aukeratzen duen hizkuntzan, bertoko hizkuntzan, berezko hizkuntzan zerbitzuak emateko. Eta hori ez egiteak askotan ondorioak ere izaten ditu. Izan daiteke, adibidez, izan ditugu guk behatokian pertsonak, non zerbitzu psikologiko bat, edo psikiatra edo delako profesional baten zerbitzuak euskaraz eskatu dituzten, eta erantzun zaien momentu horretan gaztelaniaz jaso behar dutela edo itxaron behar dutela gehiago euskaraz jaso nahi badute. Askotan ez,
terapia horietan, tratamendu horietan, hizkuntzak berari asko garrantzia duenean, ez? Orduan, hortaz ere ari gara pertsonen osasunaz, ari gara pertsonen segurtasunaz, ari gara defentsarako eskubideaz, ari gara pertsona bat ez gutxiesteaz, berak bertoko hizkuntza gutxiagotutako hizkuntzan bizi nahi duelako, ez? Eta gero ere kontraesanetan erortzen ari dira, ze zonalde euskalduneko pertsona bat etortzen baldin bada Iruñera osasun bidera, ze hemen ez dakit osasun zentraleko zerbitzuak ematen dira, azkenean ez zara bere eskubideak betetzen ari, ez? Bai, hori da, ospitaleen kasua dugu, askotan ez, euskaldunekoak ere, ofiziala den eremuetako pertsonak ospitaletara joaten dira, eta zer gertatzen da, ospitaletan, inoiz gutxi jaso ahal izaten dugula bai arreta edo informazioa euskaraz. Ez hori bakarrik gertatu izan da ere, duela berriki adibidez, bularreko minbiziaren kanpaina izan da, eta eremu euskalduneko, zakanako edo beste eremu batzuetako emakume askok esan digute jaso duten informazioa ere gaztelania hutsean jaso dutela. Edo koloneko minbiziarekin gertatu dela. Urteak pasatzen dira eta oraindik orain informazio guztia gaztelaniaz helarazten da. Zergatik dori, azkenean adibidez informazio hori eratzen den tokietan, kanpaina horiek eratzen diren tokietan edo gutunak bideratzen diren departamentu horietan, inor gutxi egoten delako euskararen ezagutza duenik. Eta agian kanpaina hori euskaratzeko eskatzea euskara bideako zerbitzuetara, suposatu dezakelako atzeranpen bat izatea, ez? Orduan, hortaz ari gara, ez? Egunerokoaz ari gara, eta egunerokoan izaten lege eta araudi hauek izaten dituzten ondorioez ari gara, eta ondorio horiek herritarrek pairatzen dituzte. Eta zuek ze irtenbide proposatzen dituzue honen aurrean? Batetik iruditzen zaigu, bere garai, nola ez, euskararen ofizialtasuna behingoz lurralde osora zabaldu behar dugula, guk hor uste dugu dagoela muinetako bat, baina bestalde ofizialtasunak berak ere ez digu emango eskubideak berez bermatzea. Egia da, ez, lege zoru, sendoago bat ezarriko lukela euskararen ofizialtasuna lurralde osoan ezarrita, baina uste dugu ere bestelako lege, arau, dekretuak ere garatu behar direla. Eta bat da hori, euskararen erabilera administrazioan erregulatzeko uste dugu dekretu berri bat behar dela ere. Are gehiago egungo hutsune guztiak estaltzen dituena. Ze, orain egin dutena da, merezimenduen alorra bakarrik erregulatu dute, sententzia batek esaten zuenaren arabera. Harago ere joan dira, eta sententzia horrek esaten duenetik ere, are okerrago ere erregulatu dute. Baina beste hainbat puntu airean geratu dira, zer gertatzen da, udaletan euskararen erabilera erregulatzen zuten artikulu guzti horien aplikazioarekin. Edo zer gertatzen da, Nafarroko gobernuaren zerbitzu zentraletako seinalitika eta bestelako informazioa zabaltzerakoan hizkuntza nola erabili behar zen guzti hori erregulatzen zen dekretuarekin. Zer gertatzen da, orain, airean geratu dira, sententzia horrek artikulu batzuk atzera bota zituelako, eta Nafarroko gobernuak ez dio erantzun bat eman horri. Ez du berriro, beste formulazioren bat aurkitu horri erantzuteko, ez? Edo ez du ezarri berariaz zerbitzu zentraletan, nolabaiteko, zerbitzu zentralek badutela nolabaiteko pisua, eremu ofizial, hizkuntza ofiziala den eremuetako herritar horiekiko eta bestelako betebeharrak ezartzea ere lanpostu horretan. Orduan, uste dugu, hainbat hutsune daudela, badagoela zeregina eta horregatik eskatzen dugu, araudia martxan jarri dezatela benetan euskarazko zerbitzuak bermatzeari begira.
eta nola ez plantilla organikoetan ere ikusten dugu ezarri behar direla 3% horretatik harago ezarri behar direla nahita ez euskararen ezagutza duten lanpostu gehiago. Ze momentu honetan eremu euskaldunean bertan ere hainbat eta hainbat deialdi egiten dira non euskararen ezagutza ez den nahitaezkoa. Eta horrek ekartzen du, eskubidea legez bermatua eduki beharko luketen herritarrentzat ere ez dagoela euskarazko zerbitzurik. Eta nola da posible legez horrela esaten bada, gero ez betetzea? Bai, oso argia da, euskararen legeak bide ematen duelako, horri bide ematen diolako. Hau da, euskararen legean ezartzen da zein den eremu euskalduna. Eta eremu euskaldunean bakarrik eskubide horiek bermatuko direla. Orduan, alde batetik hori, eremutik eremura pasatzerakoan herritarrak eskubideak galtzen doaz, eta bestetik, araudiak berak ere ematen duelako, eta hor dugu ere, bestalde batetik Espainiako konstituzioaren espata deitzen dioguna, non ezartzen den ezagutzeko bete beharra dagoen hizkuntza bakarra gaztelania dela. Euskara ezagutzeko bete beharrik ez dago. Orduan horrek ere baldintzatzen du ere epaitegietatik eta alor juridikoetik nolako makinaria eratzen ari diren euskararen zabaltzea hor oztopatzeko ere, eta azkenean gutxiagotutako hizkuntza hori betiko gutxiagotua izan daiten, azkenean bigarren mailako herritarrak garela esaten dugu eta horrela jarraitzea nahi dute. Eta noiz erabakiko da dekretu honen ezarpena? Ez dakigu oso ongi, ze galderetako bat ere funtzio publikoko zuzendariari hori ere bazen, jada pasatu da udal eta kontzejuen federaziotik ere, sindikatuen maitik ere pasatu da, guztietan, gaizki ulertu ez badut, ezeskoa eman diote. Euskararen Nafar Kontseiluan ere, suposatzen da, ez dira erabaki lotesleak, baino gomendioak ematen ditugu, euskararen alorraren inguruan, eta horre ere ezeskoa eman zaio dekretu honi, baina hala ere aterako da. Aterako da, besteak beste, hor utxune bat bete beharra dutelako, baina, karo, utxune hau ez da bete azken 5 urteetan. Beti esan digute, laizterraterako dela, utxune batzuk behintzat betetzeko, baina 5 urte pasa dira, ez? Orduan, uste dugu hau bai, azken bertsioa dela, izan ere benetako bertsio hau lotzagarria delako, nola uztu duten, 5 urte hauetan uzten joan dira, eta orain bai, euskara baloratuko da, baina lanpostu gutxitan, puntuazio gutxiagoarekin, eta Nafarroko eremu guztietan ez. Orduan, ikusiko dugu ere indarrean noiz jartzen den, berrik izango da, baina hori ikusita etorkizuna oso beltza etorkigula behintzat zerbitzu publikoetan euskaraz aritu nahi bagara. Eta azkenean indarrean jartzen bada zerbait egiteko pentsatu zue? Bai, uste dut, da hemendik interpelatzen ditugu ere herritarrak, aurrekoetan ere kalerate gera ginen, baina ez dekretu honekiko bakarrik, uste dut, Nafarroko gobernua aurrera eramaten ari den hizkuntza politikaren aurrean planto egin behar dugula herritarrok eta benetan konpromiso sendoagoak eskatu, bai orain agintean daudeneri, baina baita ere Nafarroko gobernua eratzen duten alderdi politiko guztiei, azkenean hor bai dago giltza. Eta uste dugu eremu publikoa behar bezala erregulatzeaz, zerbait egiten badugu horren aurrean, eremu pribatua edo arlo sozioekonomikoa ere horrek baldintzatu dezakela, ez? Eta azkenean euskararen erabilera nahi dugu espazio publikoan, baina baita espazio pribatuan ere, nolabait kontuan hartzea nahi dugu eta herritarrak berdintasun batean erabili ahal izatea bai euskara eta gaztelania kasu honetan. Agurne, ja bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez hori, beste gabe jarraitu behar dugula, egunean hemendik animatu nahi ditut herritarrak,
edozein zerbitzu publiko jasotzen dutenean, edo edozein jakinarazpen jasotzen dutenean, edo kartel bat, seinale bat ikusten badute, kartel bat ikusten badute, euskararen telefonoa erabiltzera, horretan, hutsuneren bat ikusi badute, hau da, euskara zerbitzu bat jaso ezin dutenean, edo kartelak, seinaleak, gutunak gaztelaniaz bakarrik jasotzen dituztenean, animatzen ditugu, kexa bat jartzera, hor ere presio egin behar dugulako Nafarroko gobernua, ematen du askotan, bermatua dugula euskara erabiltzea, guk gure gainean dagoela, ez dugu erabiltzen guk nahi ez dugulako. Ezaten ari gara, ez dugu erabiltzen, milaka balintzatzen ditugulako, eta besteak beste da, askotan aurrean dugunak ezagutzen ez duela, edo erabiltzen ez duela, eta toki guztietan dena gaztelaniaz ikusten dugulako. Eta horrek ere baldintzatzen du, orduan, 3B bikoitza euskararen telefonoa.eu helbidean, herritarrek gurekin harremanetan jartzeko aukera dute, eta horren bidez guk Nafarroko gobernuan ere eragin genitzake aldaketak. Primeran, Agurne, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zertan bukatzen du kontu hau. Eskerrik asko zuei. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.